Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Aingura taldeko Oier Irisarri dugu gurekin, eta berak kontatuko digu nola sortu zen hasi berria den talde hau eta zer duten orain esku artean. Ba, ongi etorri, Oier. Zer moduz? Bentxe. Gustora, lasai? Gustora. Urduri. Urduri, pixka bat urduri. Bueno, etorri zara, bakarrik, baina talde baten, ez dakit, pozera maile moduan edo, ez? Bai, hori da. Liatu naute, hemen pixka bat, Aingura eta rock, eta bueno, horixe Aingurako gitarriolea naiz, eta pixka taldeari buruz hitz egitera nator. Oso ongi, bueno, behintzat ausartu zara zu, Hori da. Ze gainontzeko hori, bire pelmada eman diet, baina ez dira animatu. Así que, bueno, eskertzen dizugu. Urriza. Eta orduan, zu pixka bat hasiko gara zuretik, ez? Azkenean gero hitz egingo du taldeari buruz, baina zure kasuan, txikitatik egon zara musikarekin ezagit murgilduta, edo nola izan zen? Ez, txikitatik oso frika izan naiz beti eszena lokalarekin, eta beti gili naiz entzuten, kontzertura joaten, aitarekin lehendabizi, eta gero lagunekin, edo inkluso bakarrik, eta bueno, eta duela 6 bat urte edo, nera benintzela, hasi nintzen gitarra jotzen, eta pixkat, hori beti buruan eukita talde bat izatearen helburua, ez? Vale. Osea, gustoko zitzaidan talde bat izatearen mundua, kontzertuen mundua, lagunak nituen beste talde batzutan, eta hori pixkat helburu horrekin sartu nintzen movida guztian. Eta zer da gehien gustoko duzuna? Talde bat izatearen, ezakit, ze bada holtza gainean egotearen asuntoa, edo horretakarren gainontzeko guztia atzetik? Ez, nik uste pixkat guztia, ez, konjuntuan, osea, bai holtza gainean egotea eta jende ikustea zure abestiak jotzen, ostia, kriston motiba, ez, baina bai ere polita da nola baite entxegu lokalean sartzea, bertan ibiltzea, lanean, ekarri dut hau, ekarri dut beste hau, batera hau, ezakit, eta atez ere jende pila ezagutzea. Osea, kontzertu batera joan, batzuken egon, norekin joko dugu, hauekin, ostia, elojo. Eta ezagutu. Eta pixkat, osea, holtza azpitik ikusi dituzunak, ez, gero ezagutu eta haiekin harreman izan, hori da. Eta konpartitu urduritasuna, konpartitu egun osoa, eta horixe. Urduri jartzen zara, holtza gainean igotzen zarenean? Hasieran bai, lehendabiziko abestia jotzean ja, lasaitzen zara? Baina hasieran bai, oso. Eta noiz egin zen, ze azkenean, Aingura eta rock esan duzu? Ez, Aingura. Aingura, ez? Aingura eta rock dira hauek. Vale, klara. Vale. Ez, Aingura, noiz egin zenuen lehenengo kontzertua edo, osea, hasi berriak zarete, ez? Bai. Gutxi elkartu zineten eta... Hori da, duela orain dela urte eta gutxi elkartu ginen lehendabizikoz. Eta lehendabiziko kontzertu eman genuen pasaren irailean, Aitzina tabernan, etxean praktikamente, San Fermin txikiton. Iruñako estena lokalaren... Bai, hori sorlekua, ez? Osea, eman zeguten aukera bertan jotzeko San Fermin txikiton gainera, lagun guztion aurrean, de lujo. Eta hori, elkartu ginen duela urte eta piko, egia esan, osea, izan zen pixka eta autonomada, ez? Edo Urrizaren eta Antolinen autonomada. Osea, deitu ninduen Urriza, talde bat egiten gabiltz, no seke, eszena lokaleko estiloarekin edo, punk rocka, baino bai gure kontu pertsonalak sartzen edo gure estilo propia sortzeko asmotan, eta behar dugu gitar jolea eta beslaria. De lujo. Venga, nirekin kontatu eta esan nion. Ostia, justu egon nintzen gaizkarekin hizketan, no seke, hori sustrai berriak taldeko abeslaria, laguna dela, eta hori eta justo sustrai zegoen paroi batean, orain bueltatu dira. Bai, de hecho, ustut, aterako dutela zerbait, ez? Hori da, lo van a petar, fijo, bai. Eta hori eta esan nion gaizkari, palante.
eta probatu genuen, eta berehala atera genituen lau abesti, osea, lokalean, oraindik publikora ez, baina hori lokalean atera genituen lau abesti propio, eta, hostia, gustora, abesti politak, letra sakonak, de lujo. Eta pixkanaka, orain bai formazioa aldatu dela pixka bat, ez, gaizka joan zitzaigun, hainbat konturen gatik eta joan zitzaigun, eta orain beste talde batean dago, eta sartu zen Edu, Tuterako gazte bat, eta sartu zen gurekin, eta berarekin ari gara besti berriak grabatzen eta entxaiatzen. Osea, bera da abeslari berria, ez? Hori da, egin genuen aldaketa oso azkar egia esan. Ze hori gaizkak esan zuen bazikoala eta esan genuen, hor izan zen pixkat punto inflexion, ez? Zer egingo dugu taldearekin, utziko dugu edo jarraituko dugu eta ikusiko dugu nola. Eta bai Adur, Antolin, Urriza eta Laurok gogoekin gainera hasi berriko gogo horiek. Hasi berriak, kontzertu bat jota bakarrik, eta esan genuen aurrera. Baietuko dugu abeslari bat, eta Edu ezagutzen nuen, eta horixe. Eta bai dela ere Arresi taldeko abeslaria, lagun batzuen taldeko abeslaria, eta oso gora biltza horiek ere, eta horixe, haien permisoarekin, eta sartu zen erainguran, eta horixe. Orduan bera badago bi taldetan. Hori da. Eta gainontzekoak, hau da zuen talde bakarra, izan duzue lehendik beste talderen bat? Bai, uste dut guztiok izan dugula beste proiekturen bat gure bizitzan zehar. Ez, baina orain momentu honetan, bai Adur eta biok gaudela, bi gitar joleok gaudela bakarrik aingura taldean. Gero Antolin eta Urriza beste proiekturen bat sortzen ari dira, hardcore movida bat edo, neska batekin oso pinta hona duela. Eta Edu bai dagoela Arresin eta kantautore bezala. Eta horixe. Partzialtasun hori, ez? Eta batzutan artearekin gertatzen da, daukagula horrelako ez dakit kontzientzia bat edo, ez? Etekin ekonomikoa edo ez dela garrantzitsua edo ez du zertan egon behar, edo, baina, klaro, azkenean beste edozein lanbiderekin edo ez dugu hori zalantzan jartzen, ez? Igeltxera etortzen da etxera eta pagatu behar da, ez? Baina batzutan artearekin badirudi dagoela hor, ez dakit. Kontua da artea zen mailatan. Osea, argi dago igual, salbuespenak salbuespen, baina estena lokalean ez dagoela talderik edo bandarik horretaz biziena, hori dena bere lanbidea edo, ez? Hori ez da gertatzen beste maila mundialean gertatzen den bezala, ez dakit, Rosalia edo bestea edo horiek horretaz bizi dira eta horiek ikusteagatik 50 euro ordaintzea edo lehendabizikoak, hori da. Osea, igual 100 euro ordaintzea lehendabiziko hilaran egoteko. Asuntoa da, Rosalia dagoela hemen, ez? Estena lokala dago hemen, baina konparatiba hori egiten baldin badugu igeltxeroekin, ez da brikolaje egiten duena eta zure txiko igeltxeroa, ez? Osea, ez da gotarte hori falta da, ez? Edo batzutan zaila da bilatzea, ez? Osea, nik ulertzen dut, igual zuen kasua da, ez? Hobby bezala edo arma politiko bezala edo egiten duzuen gauza dela, ez? Eta ez lanbide moduan. Baina, ja diot, ez aingurarekin bakarri baizik eta orokorrean, ez? Artetik bizi nahi duen norbaitek oso zaila dauka, ez? Edo Rosalia izatera llegatzen da, edo hor tartean... Bai, osea, nik uste oso diskriminatzailea da ere. Igual izan dira taldeak oso onak, mezuz politiko zuzen bat bidaltzeagatik bere abestiekin betatua izan dena. Edo, ez dakit, osea, nik uste dut guztia dagoela zerbaitengatik kontrolatuta, ez? Edo norbaitengatik kontrolatuta. Zea besti egiten dituzu, hauek, bale, aurrera, igual te dejo. Eta irekitzen dizkiote ateak festi ondietarako edo denaderakoetarako, ez? Baina bai horri ez dakit, tio, osea, bai dagoela nola baiteko ezberdintasuna, baina nik uste eszena lokala ez delako horretan kontxistitzen, ez? Ez delako horretarako.
hain simple. Osea, estena lokala da hemendik espanditzeko. Usten digutena, klaro. Hori da, osea, ez gure bizitza irabazteko. Eske, nik uste estena lokaleko edo nori galdetzen diozu eta ¿te gustaría vivir de esto? Igual ez. Zuri? Niri ez. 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 Zergatik? Niri ez. Orain, astean behin entxagatzen dugu. Eta hartzen dut entxegua, Plazerra goduan, ez? hori da. Ziur nago, ni naizen bezalakoa. Egunero entxagatuko banu, eta astebururo edo asteburuan 3 joko banu, utziko nuke. Fijo. Baina, bueno, osea, nik horrela ulertzen dudako estena lokala, eta horrela ulertzen dudako egiten duguna. Izan daiteke, okertu naiteke, abiertos a propuestas, baina, osea... Baina, bai, momentu horretan hori da zure nahia, ez? Eta da, pues, hori. Bai. Eta horrela ikusten duzu taldekide guztiak puntu berean zaudete? Bai, bueno, a ber, kontua da, taldean errealitatez berdin asko daudela, ez? Badira, osea, ni naiz Benjamina esaterako, ez? Esaterako Urriza, Adur eta Antolinek baute bere lana, beren errutinak, ez dakite ordutegi... Finko bat edo? Bai, finko bat, partido edo... Orduan, igual ez gaude puntu berdinean justo osotasunean, ez? Baina bai gaudela baitugu puntu komun batzuk. Jo nahi ditugu gutxienez hilabetean behin kontzertu batzuk edo entxeguak bai astero, alden moduan, ez? Eta bai izan ditugula gora berak, batzuk lanpetu ez daudelako, gogo gabe edo, baina, bueno, beti aurkitu izan dugu hori bidea, ez? Eta oreka, eta, bueno, igual astean behin ez, igual 2 astean behin. Pues venga, ikusiko gu, eta gero motibatzen goaz, eta venga, berriz astean behin, venga, ba. Orduan, horixe, pixkat, nik esango nuke bai gutxi gora bera, bai gaudela onda berdinean. Eta nolako harremanak sortzen dira, ez? Hainbeste ordu pasatzen dituzunean, bueno, ez, pertsona mota ezberdinekin, igual ez direla zure kuadriakoak, ez dira zure betiko lagunak, ez? Baina azkenean familia moduko da sortzen duzu, imaginatzen dut, ez? Bai, osea, kontua da horixe, nik ezautzen nuela Urriza... Espalditik edo. Ez dakitzen zergatik, baina gutxi, esango nuke. Baina hori, esan zidan, eta beste proiektu bat probatu genuen bere garaian, eta etzen atera, beti bezala, baina, bueno. Eta horixe, eta horregatik ezautzen nuen, eta Antolin Adur eta... Antolin eta Adur ez nituen ezagutzen, eta gaizka, bai, sustraiko abeslaria izateagatik, ni lagun mina da Txibite, Oier Txibite, gitar jolea, eta horregatik ezagutzen ginen. Baina bai pixkanaka, ostia, lotu ditugula zeinbait gauza, ez? Eta, ostia, bi urte dela harreman oso osasuntsu bat, eta hitz egin dezakegu hainbat gauzetaz, ez bakarrik musikaz, edo hitz egin dezakegu politikaz, ostia, sentimenduetaz, ostia, estoy jodido, tal, edo zergetan zaizu edo, tal, ezakit. Osea, sortu da oso harreman polita, eta bai ere edurekin, edu sartu zenean. Sartu berri den. Hori da. Ni gutxi ezagutzen nuen edu. Baina, bueno, sartuta berehala, osea, izan zen familiaren parte. Eta hori, eta horrelaxe gaude, osea, a todo lo que nos echen pa'lante eta irribarre batekin. Osea, ze hori harreman ona dugu eta ez dugu izan inolako liskarrarik, eta hori, movida batzu, baina movida txorradak. Baina azkenan gradu dira, hori da, gertatzen direna, hori da. Baina beti konpondu izan dira eta modu honez gainera, osea, perfecto. Eta gero, konposatzerako orduan edo zuen abesti propioak egiterako orduan nola antolatzen zarete? Osea, badago pertsona bat beti ez dakit horretxean letra egiten dituena eta gero beste batek melodia jarri edo da pixkat komunean jartzen dituzuen ideiak? Hau Antolin jaunak egiten du dena. Dena? Dena, egiten du dena. Letra izan ezik, baina bere etxean jartzen du bateria bat ordenagailuz, programa batekin, gero grabatzen du basua, bera basu jolea da. Gero grabatzen du basua, grabatzen ditu gitarrak, punteoak, eta... Tu, chavales, atera hau.
tio, aterako dugu. Ateratzen dugu, urrengo kontzertua, urrengo entxeguan ateratzen dugu, eta esaten dugu Rizak, badu letra bat? Hostia, venga, primera, probatuko dugu, edo nik egin ditut pare bat letra, baina gehienak Urrizak. Eta horixe, pixkat horrela, letrak asalto mata, nahi duenak, probatu ezake. Eta horrekoan bidaldi zuen eduk beste abesti bat, hostia, que guapa, probatuko dugu. Baina gehienak Antolinek egiten du, bai. Claro, orain ordenagailuaren laguntzarekin ere gauzak errestu dira pilo bat, ez? Bai, baina, bueno, bateria izan ezik dena grabatzen du berak eta dena pentsatzen du, eta hor esaten du, telebista ikusten duenean, hor dago gitarraekin, hostia, serie bat ari zen ikusten, eta telebista ikusi bitartean? Bai, eta serie bat ari zen ikusten, eta hostia, atzera bota behar du, no me enterau, a ver, nola zen hau, sol, re, no sé qué, horrela, que parece de chiste, baina gauzak ateratzen dira antza. Listo. Bai, primera. Eta ez esan duzu, abesti pare bat edo konposatu dituzula? Bai. Eta nola da zure prozesua konposatzerako orduan? Zer egiten zaizu, naturalki ateratzen da? Normalean, ez zaizkit beti ateratzen. Eta, adibidez, ni ez naiz gai hitz egiteko, aritzeko gai batetaz, ez? Edo, venga, idatzi behar dut abesti bat, honi buruz. Ez gai. Igual egunen batean etxean, gitarrarekin, hostia, zer bida dizuen Antolinek, hau, probatuko dut, no seke. Baina, hau, honi buruz, edo nire mobidei buruz. Hauek esaten dute popero bat naizela, nire letrak dira oso moñoak, hori da, baina, bueno. Eta zuzenak dira Urrizaenak, baina, bueno, ya está. Baina bai, niri, gustatzen zaite, ezakit, pixkat, hor, Zera edo. Bai, sakontzea gure erraietan, ez, eta zer sakonari buruz aritzea. Adibidez, atera genuen abestia enarari, nire kasuan idatzi nuen familiako kide batengatik, joan zela, eta bai egin nuela metafora hori, ez dakite, ainguraren izenarekin edo itsasoaren metaforarekin ere, eta hori guztiakin, eta sortu genuen abesti hori, eta super guapo. Baina horixe, nik idazten dut asalto mata, ateratzen zaidana, hori da. Oso ñoñoak, generalean, baina, bueno, pozik nago, Bueno, azkenean, esan duguna leheno baita ere, gustatzen mazaie, hori da, eta estilo batek ez izula zertan markatu behar modu batean. Hori da, adibidez, bai enarari sortu genuela, edo sortu nuela letra familiakide batengatik, baina adibidez, grabatzen ari gara beste bi abesti ateratzeko, eta bigarrena ere idatzi dut nik, eta abesti hori idatzi nuen gaizkak esan zuenean bazi joala, eta hostia. Eta izan zen modu bat esateko, nola jarraituko gaurrera eta horri buruz ari da, ez? Hau da gure bidea, zein izanen da hurrengo traba, baina erabaki bat dena aldatuko du, ez? Bizi garen munduan, nola da, esaldi bat, zer erabaki, bizi garen munduan erabaki bat dena aldatzen duenean. Ez? Horrelako letra sakonak ateratzen zaizkit momentu puntualetan, eta probatu genuen, Eduk jarri zion zera ahotsa bere etxean, bere estudio propioan ahi, baina primeran atea zen, probatu genuen, oso polita, aurrera, eta listo. Non grabatzen dituzue gauzak? Nahiko etxekoiak edo? Bai, kontua da, hasi ginen da taldea, eta pixkat kontestuan jartzeko, hasi ginen da taldea, eta, ostia, ez ditugu kontzerturik eman behar gure abestiak izan arte. Baitu? Vale, pues ya está. Claro, kontzerturik ez, dirurik ez. Claro. Aretoa edo... Kontzertua daudenen batzutan ere dirurik ez, baina... Hori da, baina, bueno. Sala ez, edo entxego aretoa ordaintzeko, dirua. Ez dakizera ordaintzeko, dirua, no seke. Eta izan gara, gai Antolin berriz grabatu zuen guztia. Bere etxean, bere programarekin, bere ordenagailuarekin, bere mobilekin, eta bai oraingoan bateriak errealak zirela, Urrizak jo zituen, eta bere etxean jarri zituen, bere etxean grabatuta. Bizilagunak pozik? Bai, de lujo. Ez, baina uste dut elektrikoa jotzen zuela, baina, bueno, ala ere. Gero Antolinek basua bota, gero joan ginen Adur eta biok gitarrak grabatzera, eta azkenik salan grabatu genituen ahotsak eta koroak gaizkarekin, eta horrela ateratzen, eta orain hori grabatzen gabiltza, eta gauza bera.
eta datorren asteburuan banoan azken punteak grabatzera, eta ja Eduren ahotsak grabatuta, uste dut, orduan ja ateratzeko. Eta bideoklipak gauza bera, Urrizak egiten ditu kriston bideoklip politak, landuak eta guapoak, eta horixe, esan genuen, venga, 4 abesti, 2 bideoklip minimo. Bale, lehendabiziko abestia, grabatu genuen Ekaien, Antolinen herriaren parean, nabe batean, eta esan genion Oiera Araizi, Tafaiako lagun bati, esan genion, Urrizaren lagun bati, esan genion grabatzeko, lagundu zigun, grabatu zigun, eta gero bestea bai beldurrari bideoklipa grabatu genuela Altsasun. Pixkat hori, letraekin zer ikusia ez ginen jotzen agertzen, baina hori, eta ere doainik. Osea, Urrizak grabatu zigun. Osea, autogestion, asako. Etxeko punk, antolatzen zarete. Hori da, baina oso ongi, oso horatzen du, osea, ez gaude... Bai, egia da, gaur egungo, osea, tresnak direla la hostia, ez? Eta gauza gutxirekin... Osea, nabari da, zu konparatzen dituzu hemen zein estudiotan grabatzen diren abestiak eta gure abestiak eta nabari da, normala, baina eske beste batzuk ordain dituzte 2.000 eta piko euro eta gu ez dugu deus ordaindu. Osea, orduan... Bai, aldea egon bar da bai. Hori da, aldea egon bar da bai edo bai. Baina, bueno, hemendik etorkizun hurbil batera bai grabatuko ditugula bestiak gaude proiektu batean beste talde batekin, eta saiatuko gara... Beste talde batekin? Bai, saiatuko gara beste... Kolaborazioaren bat edo? Bai, beraekin diska elkarbanatzen. Osea, 4 abesti eta bat elkarrekin, ez dakigu dugu, baina bai, hori da proiektu bat ateratzen den, baina gure plana da, orain hemendik uda amaitu arte kontzertuak eman, eta diru ateratzea, ze bestela, hostia, eta gero ja diru horrekin diska potente bat ordaintzea, bai. Osea, etorkizunera begira badituzue proiektuak ja orduan, no? Bai, horregatik gabiltza nola baiteko disiplina batekin, rutina batekin, ze ikusten ditugu, ostia, eske, pasaren hilabetean eman genituen 2 kontzertu, eta Altsasuko kontzertua, hortxe, dago, bale, Altsasuko kontzertua hemendik 2 astera, ostia. Ja. Eske, denbora horrela doa, bai. Ostia, jarri behar ditugu pila. Eta kontzertu polita ditugu aurretik, osea... Horrein dituzue, imaginatzen dute ez, jaietan... Bai, hori da, momentuz Altsasun maiatzak 5ean, Direkirekin eta erromatar batzuekin. Erromatar batzuekin? Bai. Erromakoak? Bai, italiako batzuekin. Altsasuko gaztetxean, gero Olastiko gaztetxearen 28. urte hurrenean, bai, gonbidatu gaituztela Sustrai Berriak taldearekin jotzeko, konzertazo, super a gusto. Lagunen artean. Hori da, familiarekin. Eta gero bai Donibaneko jaietan, zeo zer dago ere uztailaldera, abuztuan ere eta iraian ere, zeo zer. Jore, oso, alzue orain ja, bai. Nahi kotxo. Bai, horregatik. Eta gero, abestiak grabatuta izatearena jo baino lehen, zergatik aukeraketa hori? Ba, osea, ez egin nola izan zen kontua, baina... Ez dituen hor guztiak kantatzen ikusi edo. Hasi bezain pronto edo gutxira, joan ginela Urriza eta biok kontzertu batera, eta bakarrik jotzen zituzten bertsioak. Lo petaron. Baina esan genuen, ostia, bertsioak jotzeko, no? Gure abestiak nahi ditugu. Jendeak ez dakit abestea gure kontuak, ez? Eta gure mezuak, ez? Eta ez dakit hortik ateratzen, edo lehenagotik. Ez dakit, baina, bueno, horrelako zehaz. Autua hartu zenuten eta horrela? Bai, autua hartu eta venga. Bai, 4 abesti ateratzera eta aurrera. Eta hortik aurrera, atera ditugu beste, Antolinek bidaltzen da arrai hor abesti pila, baina ez dugu denborik ematen ateratzeko. Jode Antolin, zen makina. Eta gero dauka 8 orduko lan bat? Bai, fijo. Jardan, karo. Eta inspirazioa, etxaila zerakoan. Sako. Eta abesti horretaz tiratzen gabiltza,
atera genituen bi, bata ja jo genuen aurreko kontzertuan, Bullizio Peñan. Bueno, eta aitzinan ere, aitzinan jo genuen Bi aldiz, ez? Duela gutxi, hori da. Eta jo genuen hor lehen da bizikoz abesti berria, orain aterako dena, edo berehala aterako dena, eta orain bi entsaio da, daramagu berria entsaiatzen, baina altxasun joko dugu ja, eta altxasutik aurrera, palante. Ikusiko duzue. Bai. Eta gero, Ainguraren izena zergatik, edo nor jarri zuen, nahiko romantikoa da ere. Bai, osea, Izen hori. eske, kontua da, Ainguraren historia asmatu genuela behin izena aukita, osea, tampoco dijimos. Vale, Una historia. lehenengo izena eta gero guazen Hori historia da, jarra. Maravilla, eta claro. gero izan zen Urrizak, fikatu zela hor, pues esto puede quedar guapo con... Vale, osea, ez dakit baino izan zen, horitzen naiz, agertu ginela, bakarrik abesti bat eukita. Ez ginen agertu guztiok entxaiatzera, eta agertu ginen Gaizka, Antolin eta Irurok. Grabatu genuen gaizki, baina bakarrik lagunei bidaltzeko eta guk izateko abesti hori eta sin más. Eta grabatu genituen koroak, Irurok. Eta hor gero erretzen kanpoan eta, hostia, ¿cómo se dice ancla en euskera? O sea, es que horrela, tontakeri bat. Eta gainera, ilusos de nosotros, o sea, nola ez dakigu nola esaten den ancla euskaraz, baina, bueno, ez genekin. Eta Aingura, hostia, guapo, Eta pentsatu egiten pila bat izen, hori baino lehen, oroitzen naiz, Gaizkak esan zuela Densa Nebula eta horrelako gauzak. Densa Nebula? Bai, Densa Nebula eta horrelako gauzak, eske, dirudi nazi batzuen bueno, taldea, tio, izena. Edo, egingo duten jarroke talde horretarako igual ematen dio... Ez dut uste, baina. Flow gehiago, Densa Nebula. Horrela, latine zehozer eta no seke, eta euki behar du zenbaki bat. Ostia, zenbaki bat zergatik. Edo bitz, zergatik, tio. Porque sí, momentu horretan... Bat hiru bat bi. Kasi. Momentu horretan ari ginen, Gaizka eta biok entzuten Jota Fuego Arenesei, Algortako lagunak, eta hori, eta... Ostia, Arenesei, que guapo, Aingura bost edo, horrelako ziotzen, sabes? Eta ez, eta azkenean Aingura. Eta listo. Eta kabo. Bai, fuera. Horai tatuatuko duzue guztiak, ez? Bai, Urrizak badu ja. Bai, joe! Ez que Urrizak batzuen lehenagotik. Orduan ja, orain linkeatu du horrekin. Urrizak batzuen lehenagotik. Eta bidali genuen, aizu, tu Aingura zer moduz? Hostia, guapo. Eta bidali zuen Urrizak bere galtzontzioen argazki bat Aingura batzukin, ya está, eso es el destino, tío. O sea, Aingura izan behar du, fijo. Bai, eta horrela izan zen tontakeri bat. Bai. Baina, bueno, azkenean polita. Diseinua ere, nork egin du, Urrizak ere? Urrizak ere. Urrizak artista bat, bai. Urrizak egin ditu diseinu guztiak, kamisetak, lonaren diseinua, pegatinak, logoa eta dena. Urrizak egin du dena. Eta gero, euskeraz idaztearena, beti euskeraz idatziko duzue, edo idazten duzue, edo autu hori hartu duzue, edo nola... Momentuz bai, baina izan da gauzat, ez dena hitz egin. Espontánea. Bai, imaginatzen dut Urriza erosoago sentitzen dela euskaraz idazten, eta ni gauza bera gertatzen zait. Baina, bueno, izan daiteke etorkizun batean gazteleaz idaztea, baina momentuz ez. Osea, saiatu ginen gazteleaz idazten, baina ez dakitze hostia gertatu zen abesti horrekin, eta ez genuen saiatu, eta hortxe gelditu zen. Baina, bai, momentuz euskaraz. Eta ere uste dugu euskarari bultza eman behar diogula gure lanen bidez. Orduan horixe, momentuz. Pues ja, joaten gara, bueno, elkarrizketa bukatzen ari da, baina egiten dugu beti joku bat non gonbidatuak usten dugu hurrengo gonbidaturentzat galdera bat. Vale. Zu gutxi beharko duzu, baina hemen duzu ere zurea. Nirea? Zurea, claro. Baina badakit norena? Ez dakizu eta gainera idazterakoan ere ez duzu jakingo nori idatzi behar diozu. Orduan. Surprise, horrela zarete anitza guztiak. Bota. Baina duzue guztiak artearekin loturaren bat, orduan. Aber hau, argitasuna non bilatzen duzu? Eske izan zen aurreko elkarrizketa nahiko sakona. Orduan, baina zu romantiko bat zaren ez, oie, jakingo duzu erantzuten. Argitasuna, imaginatzen dute letrak idazterak orduan edo musika... Nahi duzun ere mura eraman. Bale. Bai argitasuna bilatzen dudala
oso modu sakonean familiarekin, batez ere, azken boladatan joan diren familiako kideekin, eta nolabait, abesti horiek haientzat izango balira, ez? Haientzako mezu bat izango balitz abesti hori. Eta horretan aurkitzen dut argitasun pila bat, eta gero ere lagunekin. Lagunekin, bai. Dago, Sustraik atera zuen abesti bat, lagunekin deitzen dena, eta plasmatzen du oso ongi, hitz egiten du konfinamenduari buruz, eta kriston movida, baina egia esan, analizatzen duzu edo pixkat sentitzen duzu letra hori ez, eta ostia, egia da ez, lagunak egiten dizut ezarena ez, edo aukeratutako familia ez, eta lagunengan aurkitzen dut kriston argitasuna. Bai, garrantzitsua, espilare garrantzitsuak, bai familia eta bai lagunak. Bai, horixe. Baina bai, lagunak batzutan ez, hartzen ditugu bigarren plano batean bezala, baina... Bai. Ba, oso ongi, Oier, oso ongi erantzun da. Arain, zure txanda, hortuzu Klariona eta ezabatzekoa eskolara bueltatuko gara. Magisteritza ikasten gaina. Bueno, pues ordu zidatzu praktika. Está hecho. A ver, claro, eta zeri buruz. Nahi duzunari buruz, izan daiteke edozein txorrada, oso sakona, edo hortartean nahi duzuna. Enaiz sakona. Ez sakona izan behar, izan daiteke, hemen izan dugu denetarik, zer egingo zenuke bilaranjarekin, nola ateratzen dira txibistak begietatik, denetarik. Eta zein da, hemendik agertzen den perfila da beti musikariak edo... Ez, da artearekin lotura duen edonor. Baina izan daiteke artea oso modu orokorrean, ez du zertan musika izan daiteke dena delakoa, bai. Bale, perfecto. Zein da, zure bizitzan gehien eragin dizun letra? Oso ongi. Galdetuko diot, ikusi beharko duzu zure elkarrizketa eta horrengoarena ere, jakiteko. Perfecto. Mila esker, Oier, hau da izan da dena. Gustora, egon gara, ez? Bai, oso gustora. Gonbidatuak zaudete inguraren kontzertutara, Por supuesto. Agertu, mesedez. Egongo gara, fijo. Don Ibanen ni seguro. Fijo. Así que, ikusiko dugu. Etxean gainera. Horixe. Mila esker. Vale, zuei. Guillermo Dondara